Gaur bertan bildu gara, martxoak 27ko ohiko udal bilkura egiteko asmoz. Eta betiko lez, egiaztatuko dugu beharrezko kurun eta duela. Horretarako, bertoratukoak onakoak sarie. Alde batetik, Jabi, Naiara, Bego, Gorka, Irati, Amets, Aritza, Amaia, Iker, Pepi eta Unai. Danak etor sarie, beraz, organo eratutza hartu alda. Lehenengo puntu gazazteko, lehenengo puntu egongo litzake 2025ko otsailaren 27an egindako ohiko bilkuraren akta onestea. Inok argibiderik edo espadeko bozkatuko dugu onartzea. Botoak alde? Hau batez. Bigarren puntu izango litzake dekretuen barri emotea. Gaur bertora datozen dekretuek direz, alkatetzaren 2025ko 76garrenetik eta 110garrenera. 76garrena da animalia arriskutsua izateko udal lizentzia. 77garrena animalia arriskutsua izateko udal lizentzia. 78garrena bainuela berritzeko eta ateak eta leihoak ordeztzeko obra lizentzia. 79garrena animalia arriskutsua izateko udal lizentzia. 70garrena karpasibarra enpresari kontratu txikia esleitzea San Jose azokarako kapa hornitu montatu eta desmuntatzeko eta komun ekologikoak alokatzeko. 12.624,70 euroko prezioan. Bez barne. 71garren 2024ko dekretua, Soluciones al agua y bombeo SLU, ISO enpresari kontratu txikia esleitzea ondarreko pompaketa elektropompa eskuratzeko 3.089,40 zentimo euroko prezioan, bezagabe. 2025ko dekretuetik edanak, 24 zerrendan, baina 25ko dira. Nube, enaz kargutu, bai, danak direz, 25. Bai, danak dire 25. Marrazoi, 2025koak izenburen badino, baina gero tripetan az dino. Vale. 72garrena. Lursati bati lurrak gehitzeko lizentzia. 73garrena. San Josetako salmenta postuen adjudikazioa eta euron funtzionamentua arautzen duen oinarriak. 74garrena. Lanlegepeko behargin finko baten kontratazioa. 75garrena. Fidantza baten itzulketa. 76garrena, nominak ordaintzeko ebazpena. 77garrena, Biosek, Joseba Imanol Castro Rojo, enpresari kontratu txikia esleitzea Bakioko udalerrian listor asiarraren populazioa kontrolatzeko kanpaina bat egiteko. 2.275 euroko prezioan. 78garrena, Iker Uriberi kontratu txikia esleitzea frontoian murala egiteko. 3.600 euroko prezioan. Hirurogeta hemeretzigarrena. Kultura administrariaren praktiketako funtzionario lanpostu hori uko egitea onartzea. 80garrena. Kontratazio mailak asfaltos y construcciones morga SL enpresari 2025ko otsailaren 12an egindako esleipen proposamena onartzea. 81garrena. Eskontza zibila baimentzeko almenak emotea korporazioko zinegotzi bati. 82garrena, otsailaren 25an desfile bat egiteko baimena. 83garrena, Soka Junior enpresa elkarteari Euskal Emakumeen erreferenteekin lotutako gimnasia gauzatzeko eta dinamizatzeko kontratu txikia esleitzea. 728 eurotan bezbarik. 84garrena, Bakioko kanposo lokaleko 10garren zenbakian obrak gehigarriak legeztatzeko ikuskatzeko lizentzia eskaera. 85garrena, likidazioaren obligazioen ordainketa. 86garrena, behargin baten praktiketako funtzionario izendatzea 3 hilabetez, kulturako administrari lanpostua. 87garrena, trafiko arloko zigor espedientei hasiera emotea. 88garrena, bi bizilagun udal erroldan inskribatzeko ebazpena.
89. Txurro postua jartzeko lizentzia ematea. 90. Obligazioen ordainketen onarpena. 91. Gauero management eta produkzioak SLU enpresari Musutruk taldeak martxoaren 8 eskainiko duen erromeria aurrera eramateko kontratu txikia esleitzea, 3.000 eurotan. 92. Bakioko ostalaritza lokalen itxiera ordutegia 2 orduz luzatzea martxoaren 8 eta martxoaren 15. 93. Bakioko udalaren eta Virginia Guerra López Andrearen artean 2025ko urtarrilaren batetik eta 2025ko abenduaren 31 arte iraupena izango duen alokairuaren kontratuaren luzapena sinatzea. Eta 94. 2022an abenduen 13 sinatutako azpierrendamentu kontratua luzatzea abenduak 31 arte. 95. Obra lizentzia ematea gas instalazio aldatzeko. 96. Fidantza baten itzulketa. 97. 2024ko ekitaldiko aurrekontuaren likidazioa onartzea. Hau puntu aparteko baten doa, bertan azalduko da dekretu hau. 98. Obra lizentzia ematea lur mugimendu txikiak egiteko eta igereleku aurre fabrikatua instalatzeko eta egokitzeko. 99. Irabiur aholkularitza SL enpresari zerbitzuen kontratu txikia adjudikatzea. 4.000 eurotan aholkularitza juridikoa eman desan kiroldegiaren kudeak eta lizitazio publikoari buruz. 100. Elkarkidetzan eta igualatorio mediko kirurgikoko erakundean baja emoteko ebazpena. 101. Trafiko arloko zigorrak esartzea. 102. Aurrekontu aldarazpena onartzea. 103. Hitzaldi bat emateko baimena. 104. San Josetako azokan mai bat jartzeko baimena. 105. San Josetako azokan jaima bat jartzeko baimena. 106. San Josetan 11 postu okupatzeko baimena. 107. Eskolako patioan eraberritzeko lana Oner Innovaciones enpresari esleitzea. 111.286,16 zentimo eurotan bezbarik. 108. San Josetako azokan mai bat jartzeko baimena. 109. San Josetako azokan mai bat jartzeko baimena. 110. 2025ko San Jose eguneko azokan kategoria bakoitzean parte hartuko duten postu eta txosnak esleitzeko ebazpena. Inok espadeko ekarpenik dekretuen barri emonda. Bai, jarren die? Bai. Hau zinze, itxaldi bat emateko baimena, zeinan esan da hori? Zein numero da? Eunda lau da hori ez da? Eta lehena? Jakitxeko zein. Zene, benetan, komentari txeko, batzuk izango bai, erbestara txokezitxe. Nik udaletxeko penoko aretuek, imitzi batzuk eskora nik ez dut uste. Ongo gaudenik. Diot, hori izaten bada nire zu txapoligunen, esango dut daleko bat, dangantzako. Bai, udaletxi hartuti alde batera, hori ez dute klara, hori da neure gauzi, ez dute guzti dugu. Udaletxeak ez deu bat egiten hemen antolatzen diren gauza askogaz, baina kontutan esan behar duguna da, udalak ez deuela bere iritzi propiotik herri bat eraikitzen, komunidade bateko iritzia eraikitzen, eta eztabaida sortzen. Orduan, guk uste dugu, herri honetako eta komunitate honetako oinarrian dauela, espazio publikoak beti edozein eztabaida maiganean ipinteko baliabideak, hori dela gure helburua eta gure xedea eta gure ardura. Orduan, gela hau beti egongo da zabalik aldekoentzako, kontrakoentzako, guk hor, nik bai uste dut argitzi behar dugula hori. Udalak ez duela bere iritzi propiotik erabakirik hartzen, udalak espazio bat zabaldu egiten dauela. Etorriko bazan,
alde dauen nonor hitzaldi bat emoten horren inguruan, guk ez dekogu inongo arazorik ate honek zabaltzeko. Eta uste dugu hori bere aberasgarria dela. Alde daudenak iritzia emotea eta guk horrezteko inongo arazorik. Uste dugu eztabaida sanoa dela eta guk ateak zabalik deko guzela beti termino demokratikoetan eta oinarri demokratikoetan lokalak izteko. Ondo ikusten dut hori, bai, eski hone ja, kiroldek izin behe, ja, ez da gizema pankarte mitza guien, bilutena, kiroldek izin behe zer da, kiroldek izin. Horek izta behin behin bihar. Gu egen bai, gu egen ez, euren gauzitaz. Bai, hor pentsetan dut, hor udalak deko konzesio kontratu bat, orduan hor argi dau, hor reglamento bat dau, eta kiroldekizek hori betetuen behar deuela. Dinoten, nahi bakotxak beran pentsamentu dako, hori da, nire gauzi guzti dutena, zuzoz kontra, besti aurrez, zuk ezaztazune, ondi ikusten. Zabal badagoen danatxako, Bai. Bai, ez que aspaldizo ikusten dute, leheak kiroldegi zen amen da inot. Hori, nire txako, damen esango, danan aurrien, nik esango egian, gu egin urdein bai. Kiroldegi barruen. Handago zu, pankartak, ondiez... Pankarta, barruen. Bueno, alakue, tablon de anuncios. Handago zu, ezkerran deskoien. Ondiez, orain, lehenago. Salduteko, eroserdan imitzeko, da orain imizan dabe. Nik horre gauzek, beti inot, horre gauzeko bidiez, beste leko baten. Dago zu kampuen, dauzalako imitzeko lekuek, ez hartu unan, yoga, meditazion, gauzek esatildez. Hori da nire gauzi, Baina itzaldi zen kartela egongo zen. Itzaldi Eso, zena. un día se venden los carteles en tal sitio oriental. Neotak iranean noke bitxen dago. Bueno, hori da, neure pentsamentu, nik esan duten beste esazoi baten beho, kiroldegiz esan bide, gauze bat, gu ez kirola itxen, han gu ez danak, nik ez dakit bakotxan pentsamentue, ero zer dan bai. Esatilez, ongi leko batxu, libre de... Bai, ez dauz pankartak. Pankartak, bai. Kartelak, eta hauz tablon de anuncios egin. Tablon de anuncios, bai. Pankarta bat ez da, Ez, Vale, debatea ez dugu ameningo, agian dauzela tabloia jartzeko eta anutxoa jartzeko eta kiroldegia da hori espazio publiko bat, bai, pankarta esan. Bueno, pankarta. Zurite pentsetan, pankarta bat. Errepen. Este que es? Denominación. Vale. Bueno, bai, bagizu zer duten. Horre gauzek esan bidiez, danan txatu. Nik ez da agitzen nor duen, ero zer pentsaten. Igual pentsaku bardin, zeuetan ero. Bai, ez da agiz, algoku ezer pentsako dagoen. Horretan ez dugu. Ez, eta nik uste dut honek badeko labe bai, oinarri zen eztabaida honek dekona da, bueno, espazio publikoa, espazio publikoaren erabileraren inguruko eztabaida bat da. Nik pentsetan dut, bueno, nien abadoz planteo zuzen geuse batzuna, uste dut espazio neutrorik ez dela existitzen pertsonak iritsi bateko gunetik. Kirola bere ez da neutroa. Kiroldegi batek aktibidade batzuk edo ekintza batzuk alde egitea eta beste batzuk deitoratzeak, hori bere ez da, uste dut udal honek ez duela bilatzen espazio neutroan eraikitzea, baizik eta espazio publikoetan eztabaida modu sano baten eta eraikitzaile baten emonalizatea. Beti be, oinarrizko errespetu eta izaera konstruktibo horretatik. Baina gira da horrek dekola, eztabaidatu aldo guzela, orduek honen. Bai, adorno zegoaz, nire diotena da horre gauzek onbidiez, esatilez zuri-zuri, danatxan. Hori, argio bide bat. Ez
udaletxeek, edo zeuek, edo geuk, edo nordan, bai, gente batxu gokin bidabie, kontu gero, hori da, hori zure pentsamentu neurie, edo... Bueno. Vale, bestirik ezean dekretuen barri hemen dugu eta hurrengo punture pasekora. Hirugarren puntu izango litzake Bakioko udalaren eta Garbikerren arteko lankidetza hitzarmena onartu hala badagokio bide publikoan utzitako hondakinak garbiguneetan biltzeko eta udal mugarte barruko garbigune mugikorreko zerbitzua emateko. Bueno, hona dakargune da, jasonek onda saldu deuen moduen hitzarmen bat, Garbikerregaz sinatuteko, eta hori, hemen arautzen dena da alde batetik garbiguniek udalak zetarako erabili aldeu zen, ze gai itxi aldugu zen, eta zenbat, eta gero garbigune mugikorrena, ez? Hori nik uste dut barri edala, garbigune mugikorrak ja estrukturan sartzen dire, Garbikerren estrukturan edo udalari eskaintzen dozkun zerbitzu horren estrukturan, eta bueno, honek egiten duena da, harreman hori arautu. Orduan guk dakarguna da, eurek proposatu dozkuen termino bardinetan onartutea. Vale. Honen bakarrik da, honen iraupena, hasikerako iraupena 12 hilabeterako da, eta bertan arautek izen, 7. klausulan agertzen dauen, ipintzen dauen moduen dino, 4 urtera arte luzetu aldala eta automatiko egingo litzakela. Eta nire aldetik besterik ez dago. Inoko honen ganera argibiderik? Ez. Orduan bozkatuko dugu onartu aldan hitzarmen hau. Botoak alde, hau batez. Laugarren puntu izango litzake Bermeo eta Bakio udalen arteko lankidetza hitzarmena onartzea hala badagokio bi udalerrietako udaltzainek Gaztelugatxe inguruan lan egin ahal izateko. Bueno, hemen dakargun hitzarmena da, pandemian ostean onartu gendun, gero iraunien da, eta ez dugu barriro bultzatu, orduen Bermeoko udala, Bakioko udala eta ertzaine bilkura bat edo bilera bat eduki gendun Bermeoko udaletxean, eta hor planteatu zen, importantea izango dela, edo zala, garrantzitsua izango zela, barriro be hitzarmen hau aktibatzea. Orduen, hitzarmen honen helburua izango da, batez be, muga, Bermeo eta Bakion arteko mugan, gaur egun badakigu Urizarre eta ingurua, Gaztelugatxeren, Gaztelugatxe gero lauta jente gehiago hartzen deu, edo gero lauta jente gehiago doa Gaztelugatxe eta Urizarre eta ingurura, orduan egia da, muga horrek banatzen deuela, mugaren alde batean, Bermeoko udalaren erantzunkizuna da ordena eta segurtasuna mantentzea, eta mugaren beste aldean Bakiokoa. Orduan, bai ikusten genduna zen, positiboa izango zala eremu horretan, muga hori apur bat saltatu ahal izatea, eta Bakioko eremuan zerbait gertatzen bada, eta Bermeoko udaltzaingoa bertan bada, eurek bebai eskumena izatea segurtasunari eusteko, edo ordena apurua mantentzeko, eta alderantziz bebai. Bakioko udaltzaingoak, muga hori paseta, eremu horretan gertatzen den zehozeren ganean, erabaki bet aktualizatea. Orduan, honek egiten duena da, muga horren gainetik, bi instituzioen erakundeen arteko kolaborazioa, eta, ertzaina bere tartean da, baina, apur bet, danon arteko elkarlana. Planteatzen dena da urte beterako, eta gero 4 urtera arte luzatu alda, baldin eta urtero erabaki bat hartzen bada, suposatzen da. Gugamen baiko galdera bat, Nextclouden dagoen dokumentua, firmata 2008koa da, ez dakit
berri igo badan, eske guk azkeneko dokumentua eta aprobatuko dugun dokumentua ez dugu ikusi. Hau sinatuta dago Aritxa Baroa eta Juan Franen izenak dauz hor jarrita, ez dakit hemen aprobatuko dana berri eran, baina esan duguna, guk bakarrik uki dugu. Bardina da, guk hemen uste proposamena egiten dugula, alkateari hitzarmen hau sinatzeko baimena emotea. Orduan, hitzarmena bardina da, aldatzen direna edo aldatuko direna dire, ni bardina naz, baina Bermeoko udaleko udalburua, azkenean hemen ematen duguna da, bardina da, baina egiten duguna da, alkateari baimena emon, termino bardinetan sinatuteko. Baina definitiboa orduan zein izango zen. Da, nahi baduzu, berri, ez azkenean. Preplenora joan dan dokumento bardine da, preplenoan diktaminatu zen dokumentu hau etorri aldala plenora, eta egia da, ez dugula igon datuak aldatuta. Karo, guk pentsaren duen hori egoko zala, berri, ez da ego, orduan ez dakit. Guk, vamos a desean lan moduen acto de fe, eta aprobatuko dana ondo dagoela, baina ez dugu ikusi dokumentua. Ados gauz hitzarmen honegaz, logikoa da, ondo funtzionatu dut, eta ondo ikusten dugu berriztea, baina, claro, ez dugu ikusi dokumentua. Bale, maiganean izten dugu puntua, eta aurreko plenora. Ez, gu bai ez da. Ez, que uste dut gauzak ondo egin barri direla, arrazoi dakozu. Maiganean itxiko dugu, eta aurrera bozkatu beharko dugu hitzarmena. Aprilian sartzea gure bada, hurrengo plenoan onartu alda. Gauzea da, beste alde batetik, eta komentu duguna bai, Bermeoko udalak ere badeko hori aprobatzeko intentzioa edo komenta zuen ikazte bai. Bai, aurkezpenean esan dudan moduan, hau berraktibatzeko erabakia hartzen da bilera baten, non Bakioko udala, Bermeoko udala eta ertzaintza batzartu egiten dire, gaztelugatzeko egoeraren inguruko analisi bat eta balorazio bat egiten da, eta bilera horretan ertzainaren partetik eta udalen partetik hartzen da erabakia hitzarmena aurrera eramatean da. Egia da, Bermeoko udalaren estruktura gaitik eta batez be, departamentalizazioa gaitik gertatu aldala Bermeoko udalak gu baino berandu hau onartzea hitzarmena, guk errestasun handiagoa dekogu, azkenean udal txiki bat gara eta espedientean udaltzain buruaren informea egonta, hitzarmena onartzen da jasoneren oniritziagaz eta asko zerrazoa da. Posible da, Bermeoko udalean apur bat beranduago onartzea. Orduan, guretzako garrantzitsua zen, martxoan, hau, sarratzea. Orduan, apirilean egingo dugun pleno horretara ekarri bat. Orduen, laugarren puntu hau, mahai gainean geratzen da. Hori da. Bosgarren puntu izango litzake 2024ko ekitaldiko udal aurrekontuaren likidazioaren eta aurrekontu horren laugarren iraunkortasun txostenaren barri emotea. Vale. 97. dekretuen 2024ko zuko lan euk. 2024ko aurrekontuaren likidazioaren onarpena egin zan, edo egin da, martxoak 10ekoan, eta orduan bertan ondorioztatzen direz, udal gerakina positiboa dala, eta ez dut ekarri gure izendoten dokumentue. Bertan esaten dau zein dan gerakin gordine, zein dan aurrekontuaren ez, makinak berak emoten dauen reportea. Horrek txostenak eindakoak direz, baina makinak emoten dauzen reporteak zuzenean. Bertan, komenta izen duten moduen, gerakinaren emaitza emoten dau, baitze resultado presupuestariorena, biek direz positiboak. Beste alde batetik, erabaki bardinen,
97. horretan, erabakitzen da kreditu txertaketa egitea. Hau da, aurreko urtean hasi ziren gehien bat inbertsioak eta amaitu ez zirenak 2025ko aurrekontura eroatea. Eta, erabaki horretan beste gauza batzuen artean, parametro batzuk esartzen dira, edo onartzen dira zeintzuk direzan gerakinak inkorpora behar direzanak, zeintzuk direzan remanente gazfinantzatutako gastuek, eta bar. Honen ostean, aldundiari emon behar dako, gure tutela finantziarioa dekolez, barri emon behar dako. Honek datuek alde batera itxitze, nire txostenaren barri, komenta behar dutzutena, holan orokortasun baten, txosten luzie da, baina txosten horretan, esan beharreko datu nabarmenena, izango litzake, 2021 ona, arau fiskalak edo aurrekontu hori jagokosanak suspensoan egon direla. Hau da, COVID sasoitik ona, ez dire egon regla de gasto, ez iraunkortasuna, ez estabilidadea. Orduen, aurten likidazioa kalkula danien, parametro estabilidadea kondo emon dau, baina gastu arauak pasaen gara apur bat. Orduen, 76.000 euro bueltan pasa gara. Orduen, udalari edo udalbatzari jagoko erabakitea zein izango litzaken, hemen pleno honetan barri emoten da zein izendan egoera, eta gero arau foralak, 2013ko arau foralak esaten dau epe baten barruen erabakin behar dela zein izango litzaken hartu behar dan neurrie. Orduen, guri toketan jakun neurrie hartzea, ez da bakarrik 76 gitxo gora bera, holan biri bildute 76.000 euro bueltako kopurue, baizik eta eguneratute edo koefiziente bat apliketa 2,6 uste dut. Orduen, txostenaren barri, emongo datzue, toketan dan beste pleno baten erabakia hartzea. Osa, gaur barri emoten da, guk epe bat dekogu, gitzu gora bera, legeak esaten dauen 6. artikuluen dino, hilebiko epea dekogule, erabakitzeko zein itzengo litzaken, toketan dan neurrie, aldundiari jakinaraztea, eta nire txosten bategaz, edo idazkari kontuatzailearen txosten bategaz joan beharko litzake, udalaren arazoa zein izen dan, eta posible izen aldirezan neurriek eta bar. Parametroak esteko guzorrik, estableak gara, hau da, kapaz dire gure diru sarrerak frente egiteko gure gastueri neurtuten direzen atalka, bai saspitik saspire eta bai bostetik bostera, hau da, aurro neto positibo dekogu eta estableak gara, kapazidad de financiación, baina ez dugu betetu regla de gasto. Nik hor komentatzeko, apurbete goera aztertuteko eta danon artean erabakiak hartzeko, pentsa dugu apirilaren 7 ogasuna batzordean aurreko hilean lotu ginen apurbet suspertze ekonomikoaren inguruko monografiko bat edo egitea eta itzasle hor gomidata, baina igual komeni da apirilen 7 atzaldeko batzordien honetaz hitz egitea eta gero bebai ordenantza fiskalen gaineko estudioa komentatzen genduna egin behar zala bebai, apurbet honen inguruko batzordea izatea. Bertara gomitatuko dugu Enrique, eta asunek etorri gure badeu bebai, eta orden hori da esan barreko. Nik beste parte bat eukidot, baina ez da egon papelatan imprimidute. Iraunkortasun ganerako txostena, zuek badeko zue? Ez deko zue? Horren barri emon behar da, aldundiari barri emoteko. Igongo naz, ekarteko? Igual, bai. Claro, preplenoko bada igual esteko
txostena nametak izan. Iraunkortasun txostena. Ba, likidazioaz lotute baino gehiago, baina likidazioa momentu goki izan alda honen ganera barri emoteko. Gerakinaren pentsu egiten direzen aldarazperen guztien barri emon bardako plenoari. Orain arte, 2024en barri emondako apirilaren 25, maiatzaren 30 eta irailaren 19. Eta horrek guztiak egiten izen dabe gitxo gora bera, remanente general de tesorería dalakoaren pentsu 1.407.000 eta 92.086 zentimoko kopuru egin dala gerakinaren pentsu. Urtea amaitu tarte horretan, akaburengo txosten horretatik eta 4. txosten honetara aldarazpen gehiago egin dire gerakinaren pentsu. 2024ko 451 dekretuaren bitartez, 12. aldarazpena onartu zen, urriko plenoan onartu zen 13. aldarazpena, urriaren 17an 482. dekretuen bitartez onartu zen 14. aldarazpena, eta abenduan 630 dekretuaren bitartez 17. onartu zen. Horren kopuruek direz, 12.ean 81.783.000 eta 10 zentimo euroko aldarazpena izen zen, 13. 786.485,17 eurokoa, 14. 9.523 euro,12 zentimo, eta akaburengoa 47.419,19. Guztire emoten dabe, honek akaburengo aldarazpenok, 12, 13, 14 eta 17. 935.428,18. Guztire, gerakinaren pentsu 2024 urtean, 2.342.313,44 euroko kopuruen izen da. Orduen, gaurko helburua da zu hori honen barri emotea, eta honen ostean, gure tutela finantziarioa dekon aldundiari jakinarazi behar dako. Orduen, gaurko helburua da azaltzea, 2024an zehar, egin direzan aldarazpen guztiek gerakinaren pentsukoak, barri emotea. Eta puntu hau, inok argibiderik edo behar dau? Alde batetik, hau ez da ogasun batzordetik pasa behar izen diktamena edo hartzeko pleno horretik? Honek esteko hau da, barri emotea. Gero, ekainan egiten da hori diktamena edo hori. Kontu orokorra egiten da. Balez, ni pentsetan egonaz iraunkortasun txostenaren ganera. Ez likidazioari buruz. Ez, likidazioa derrigorrezkoa da, kontu orokorra da nien. Esateko gu likidazioa ez dugu ondino ikusi. Martxoan egin zana plenoan zan, resumena, laburpena, ingresoak eta gastoak. Han esan egon inongo beste likidazio txostena, ez balantzeak, ez horreganak ez dira gure eskuetan guk ez dugu ikusi. Berari buruz berbaitzeko be, askorik ez izin dugu esan. Eta gero hemen sortzen dazten dudea da, honek zelan dire, modifikazioa sumaten gabe 2.342. Esateko, 2.342.000 eta pico. Bai, gero, likidazioa dekretu 87an ikusi dugune, horri mintzen deu, modifikazioak izin direla 2.52. Ez dakit, honek direz bakarrik,
lauko informe edo likidazioa, baina hemen dator importe bat, eta dekretoan datorren, decreto de alcaldía, vista la liquidación del presupuesto, bueno, pues nago esaten, correspondiente al ejercicio 24, eta dator. Modificación de crédito y aprobar la incorporación al presupuesto de remanentes de crédito del 24 por un total de 2.052.000. Baina gauza ezberdinek direz. Vale, ez igual. A ber, eske horrek direz, 2024en gazte barik itxi direzanak, 2025era pasetan direzanak. Eta honek direz, 2024en bertan gertatu direzanak, a ber, puntu baten emoten da barri segaitik, segero, aldundiek neurtuten deuenien guk zelan betetu dugu zen ala ez, txosten honen barri emon barik, emaitzak aldatu ingo zirelako. Barri emon behar da, derrigorrez plenoari, zeintzuk aldarazpen egon direzen gerakinaren pentsu, baina parametro diferenteak dire. Honek esaten dau, gerakine zemat ibili dozun urtean zehar. Termino akumuladotan emoten dugu, hau da, lehenengo emon ziren 3 txosten, eta hau da laugarrena, eta ekarten dugu termino akumuladoetan. Eta besteak dinona da, nik 2025era erongotekez, 2 milioi euro bueltako kopuru hori, ez totezelako gazteu. Bai. Eta orduen gero beste alde. Honek izin badire modifikazioak 2.342.000, gero martxoan ikusi dugun laburpenan, hemen gehiago datoz, bueno, gehiago ez dire danak. Honek direz klase batekoak bakarrik, gerakinaren pentsu direzanak. Han, estadu horretan, agertzen direzanak, direz, beste motata batzutakoa gau da, gaikuntzak, kreditu transferentziek eta danatarikoak. Eta honek bakarrik sartzen dauz, txosten honek, klase bitakoak. Kreditu intxartaketa eta kreditu gehigarriak. Remanente bilten deurenak, bakarrik. Termino ezbardinek, bai, arrazoi dekozu, informazioa... Definitiboan ikusiko dute diferentziak orduen. Vale. Eta gero, bestalde, regla de gasto dala eta, horren informazioa bestogulez ikusi, horren aipatu duzu, eta zelan esazu hori, bai badakigu, zelan da, 2021etik dauz horrek, eta ondino lan dauz. Oin aktibe dire barri. Ontxe aktibe esan, ja 24tik. Bai. Orduen, hor ja ez dugu betetuten. Hor ez dugu betetuten, 76.000, holan, terminu biribiletan, hemen badau kopurue, baina terminu biribiletan 76.000 eurotan. Vale. Eta ze porcentajea da? Ez dut neurtu ze porcentaje dan, baina kontuten gitxi. Vale. Bueno, hau aztertuko dugu nik hor bai batzordean eta aurrengo plenorako orduen... Nik hor bai azalpena gure da zeman, ze uste dut aurten apurbe tibil garala denporak hartu dozkulek, hauzie da, martxoan 31erako likidazioan hartute egon berdala dekretu bitartez. Hori legiek iminten dozkun arau bete da. Normalean, beti egiten dugu batzorde bat likidazioa azaltzeko, emoten dire azalpen guztizek, eta gero egiten da dekretua. Egia da, izatez, dar kuenta bat ala. Aurten, pasedazkune izen da, hogasuna martxoan 10 euki dugu, likidazioa sarratu bergen duen 17, gero pentsetan dut, 19 edo 20 buelta horretatik, erroreren bat egon da, atxeratu behar izan dugu, eta regla del gaston adibidez, geuz jakin dugu. Nik hau, diputazioarako geuze guztize presteta orduen da hori agertuten dana, no? Orden egize da, aurten ibil garela denporaz oso estu, oso harin, eta egize da, normalean jarraitzen dugun prozedura hori, aurten apurbet orden egize da, horregaitik, gergo izen egon garena berbetan gure hartien izen da, importanti dela
aliketarin edo urrengo batzordean, oneri dediketie batzorde guztize, pentsetan duguleko, arrazoi deko zule, ez? Osa, holan etorko bagintzike, zuok ezin zue hau boskatu, ez? Eta nik esango neke, hemen gauzen zinegotzi batzuk berez, ez? Orden, ni pentsetan dut, pues bueno, berandu ibilgarela horten, edo ez dakit berandu, edo, bueno, apurbet karraderan sarratuten errore bat emon zeuen, baina hori, bai, uste dugula, zazpizen, emongo dugula aukerie ogasunien berbaiteko, eta hurrengo plenoan, zeo zer esan gure baduzue, honen inguruen, ekarriko dugule, irakurketie konpartiduteko. Baina, bueno, guretzako importantea zen hori, dekretua onartzea, eta dekretue izetez zerrendan joaten da, eta horregaz nahiko da, baina, jasone komentez osten, arkera kurtietan punto moduen ekarten hemen zen dugu plenora. Orden, horregaitik atara dugu bebai, punto moduen, bueno, baina, bueno, apirilen zazpezen. Pareko, desgarriko gara, engu danan azterketa bat, eta ja, hori, urrengo plenoan, zeo zer esateko badeko zue, aukeri egunko zuela. Bueno, apurbete kompleto esateko gauzie, ez da bakarrik ez deko gula informazioa. Astelenean preplenoa auki dugu, eta behau puntu ez da egon. Bai. Eta bialdudanean martitzenean aldaketa, ez da esan inon be aldaketari dagoenik, espazu ataraten izen papela eta irakurri, batzuk atzo gabaz entera gara aldaketa badauela, eta gero aditzukeran ganera informazioen falta. Osea, da suma izide bat. Dire deuse asko, hori informazio aldetik fallo handilek dagoz. Puntu honetan hainbat gauza joan dire, baina barri emotea izen da. Hau da, barri emotea 97. dekretuena eta baita 4. iraukortasun txostenaren barri. Barri emon da puntu honena. Inok besterik espadeko 6. punture pasekoara. Eta 6. puntu izango litzake eskaerak eta galderak. Besterik espadau, 8 gitxotan pleno hau amaitutzat hartu alda.